Kontxo, Europako diru funtzetatik azpiegitura erraldoi eta enpresa handietara bideratuko dute dirua. Behar du moduan, nola bestela. Lanik egiten ez duten nahi dirua eman, nahikoa eu. Aberastasuna gu sorte deu. Osakidetza eta hezkuntzako langileek inbertsio publikoa handitzeko eskatuz mobilizazioak iragarri dituzte. Jazta, lehenare, ez zuen lan asko egiten da, lan gutxillo egitea nahi, alpertxe herri hauek. Hau zer dugu. Erte eta langabezian gelditu diren langileen egoerak okerrera egingo du. Hosteleritza eta merkatarien elkarteak oso kezkaturik daude. Aber estudiau, hombre, aber estudiau. Beti badeu keja eta barra. Datuak COVID-19. Datuak hobera egin dute. Noski, gure agintariak hartu dituzten neurriak beti emaitza honak. Datu okerria dituguela, jendian kulpa, herritar arduragabe eta txoro hauek. Eta gaztia zen ere, boteioia eta txerrikeia beti holaxe. Ostra, zer dira? Baina bai euskoze, manifestazioa diru eskaera, manejoa mendikan. Lagunok birusaren kontuak gaitu onera karri, beti berdinak izan oigera, gozeak eta egarri. Haserretak kezkaz beterikan gaude, baina errua ez da gurea. Elkarrekin ez bada nola, demontre egin aurrera. Mundura sufritzeko ez ginen jaio, ta oso arduratuak gaude. Hitz egin eta ekin dezagun, markezina zure zain gaude. Gaurtik hasita, datozen egunotan markezina honetan izango gara. Azken egun eta asteotan, herritar talde bat elkartu gara ekimen hau antolatu asmoz. Ekimen honen helburua, egungo izurrite eta krisi garai honetan, zestoan, gure herrian, bizi dugun errealitateari begirada bat bota eta herritarrekin partekatzea da. Abia puntua izatea da xedea, aurrera begirako dinamika baten hazia. Hori ekimen honen bilakaerak erakutsiko digu. Arlo ezberdinetan lanean diharduten pertsonak pasako dira hemendik, euren hausnarketak, iritzi eta proposamenak plataratuz. Danbolineko webgunean egunean zehar jasotakoak zintzilikatzen saiatuko gara. Datozen egunetan, markezin hau gune bizi, zabal, ireki eta parte hartzaile bat bihurtzea da gure erronka. Herritarrak bertara inguratuz, beren ekarpena egitera gonbidatu nahi ditugu. Ekimen zehatzak, hausnarketa edota beharrak zeintzuk diren beraien eskutik jaso nahi dugu zuzenean. Edukiei dagokienean egutegi bat landu dugu. Bertan, ostalaritza, zaintza, herriko egoitzak, gazte problematika, kultura, hezkuntza eta oinarrizko elikagaien bankuak buruzko dagoeneko bideratuak daude. Herritarren ekarpena jasotzeko hainbat bide egongo dira. markezinatik@gmail.com posta elektronikoa eta markezinan bertan jarri ditugun buzoi eta panelak. Hemen izango garen bitartean, egunero herriko sortzaile eta musikari baten bisita ere izango dugu. Dinamika berri honetatik asko ikaste egokituko zaigu. Guretzat ekimen berritzailea da guztiz. Badakigu nola hasiko garen, baina ez dakigu nola amaituko den. Hastera goaz, baina aldez aurretik bertan parte hartu duten laguntzaile, partaide, kazetari, sortzaile eta abarri gure eskerrona adieraziz hasi nahi dugu. Haserretak kezkaz beterikan gaude, baina errua ez da
demontre egin aurrera. Mundura sufritzeko ez ginen jaio, ta oso arduratuak gaude. Hitz egin eta egin dezagun, markesina zu bezain gaude.